Alde batetik beharrezkoa, bestetik inpaktante izan da, oso dinamikoa, uste dut erraz heldu dela gazteengana eta sensibilizatzeko beharrezkoa. Oso interesantia iritzat, azkenean hola askoze gehiago iriste zaizu zuri eta askoze gehiago zera konstiente. Beteko zentarek duzu irabaimena? Beti jartze bezkigu betiko itzaldiak bezala aspergarria bezala izatea, baina hola, mateu hor zehona bideoan gurekin zolare bai. Eskerrik asko! Azkenean gauzan parte bezala gara hori. Zuzeno bezala zurena doa gehiago. Bestetan bota ingo galue bezala da, baina hemen ez, hemen zuzenean zuri dirigiuta doa. Gaztiak izan da asko aldizkigu erakutzi olako izketaldiak eta entzutiak, zen oain hasiko da kotxeatola erabiltzen, o motorra eta farrata gehiorten zen da. Azkenean, arrisku hauek gehozta zerria biziko ditugu. Negi zaiz zuertatu oraindik Zumaia barruan istripu larririkan. Baina bai nire lankidek esan da, hemen, Zubi txikian, hemendik 50 metotara, gazte bat, parranda bat egin eta gero, ziztu bizian atera zen eta ibaira joan zen. Ez daki zenbat barandia aurretik eman zituen eta hil egin zen. Orduan, hori hemen Zumaian ere pasatzen da. Alkoholan o beste edozein drogan menpian junda, konzentrazioa eta galtzia eta beste kotxe baten edo bizikleta baten kontra jo herrioa eroi olako bat gertatzea. Gehienak izaten dira oporrak, jaiegunak, festak eta zorruta ondorenak. Eta istripu hartan gidaria bakarra zen, kotxea irauli egin zen eta zu hartu zuen. Ez gehi inoiz izan konstiente hainbeste aino iritsi aldiala. Azkenian ez da bakarrikan istripua izan dunan arazoa. Kanpokoak ebai azkenian kaltetu da teatziat. Ondorioak oso larriak izaten dira. Hasieran oso gustora egoten gara, festan primeran oso osasuntzu, eta segundu baten etxe guztirako edo ingurukurako drama latz bat sortzen da. Guk hausen arketa bat iteko bali izan digula ustet. Etxian daola beti esan izan digue, baina ez da inserio hartzen. Pertsona bat benetan hori bizi izan duna parian eukita eta kontauta askoz errexuriste zaigu barroa. Argi dago ez berak ez nik, ez kamioilariak ez genuela istripu gura gertatzea nahi izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira. Bere lekuan zaio naiz jartzen da, iruditzen zait bastante bizitza gorra aukidula. Niretzako guztia aldatu zen, adibidez, eskolan aurrek etziaten onartzen eta beti egoten nintzen patioan bakarrik, inorekin jolastu gabe eta hola. Oso bizitza gorra iruditzen zaitakala. Oain bastante heldua da, eta ikasiko zuen hori aurre eramate, baina txikila izan da lagunak eta zaila da olako desberdina dan pertsona bat onartzia. Nire historia apur bat labur kontatu dizuet ikus dezazuen zer nolako sufrimendua eragiten duen kotxe istripu batek bai norberari eta baita bere inguruko guztiei ere. Ni gehiena gustatu zaitena hor bideoan azalduan neska batena zen. Erateatik kotxe hartu durako beste batek mina indio eta horren inguruko danei bai.